nire diagnostikoa, hementxe, Usurbilen piztinan neola, nire alabakin, hilekin, gertatu zen. Sentitu nula zerbait bularrean, dutxatzen neola. Eta pixkate alarma piztu zitzaizkidan, ze inguruan desente kaso izan ditut, eta larriak eta gaizki bukatuenak ere bai, nire bikotean familian. Eta orduan, ez dakit, bai izan nuen sentsazioa izan zitekela, osea, ez dakit ez, batzutan, igual ez baituz inguruan euki kasuak, ez duzu pentsatzen tokatu altzaizula, baina igual ni kontzientzia hori banakan, eta orduan zeitun aktibatu nuen prozesua, hasi nintzen, lagunei galdetzen noa jun behar nuen, mamografia ditea, bestea, eta azkenean publikotikan, bastante azkar bidali deribatu ziaten. Eta ikusten nuen, itxura hona etzakala, zeitun gora, ospitalean zeitune bai probak, eta esan nuen, ostra. Pentsatu nuen, ez, tokatu ingo zitzaidala. Ze egia esan, eman aurretik diagnostikoa, ia esan nuen, tokatu zait. Zeren sentitu nuen ginekologak, 200 titi ikuste baitu astean, eta esan jarri bazizkian proba guztiak, ez, jarri zian tak, dena, esan nuen, hau ez da, zea bat, ez? Nola dia, nodulo txiki bat, edo, ez? Orduan nila horra hasi nuen dolua, naiz eta ez jakin abizenak zein izango zian, ez? Baina bai sentitu nuen, tokatu intzitzai dela. Suerte haukin nuen zentzu horretan, zuzena bezala izan zen ere kasuan. Egila da, pasanitula betiko dramaiek itxoin bezula dei hori, eta irakaslea naiz, eta klasean ikaslei esaten, dei baten zaino, barka, telefonua hor, ikasle bat, deika dakazu telefonoa, banoa. Oso momentu betikoak pasan ditune bai, dei horren zai, probak unak emateko, hori denok bezala, baina egia da, nire kasuan ez ziatela atzeatu, oso azkar bideratu ziaten, nik uste hasieratik ikusi zuela izango zalan, inbizi bat. Sentsazio hori izan nuen hasieratik bai. Bai, drama badaz, dakizu hori, esate izute beste gabe, deituko zaituzte, probak egiteko, biopsia egiteko, taka egiteko, resorantzia egiteko, orduan dauzkazu 5 zita edo 4 zita airean, eta dakizu denbora zure kontradijo dela. Eta ez dakizu, noiz deituko izuen, hortik 2 eta 10 egunetara, eta karo, zaude lanean edo lana nortxez, eta oso paranoiko, oso gogorra da, ze gaina ez badezu hartzen, gero ez dakizu noa deitu, ez dakizu zertako ditu izuen, gero nahi deitu ziaten proba resonantzia egiteko beste proba bat, konfirmazio bateako negola kotxian, eta kotxian hartu eta ez beste proba bat, zebaz parez dakize, umiekin atzean, drama bat, ez dakit, ezin dute, ja aurretik, ez, ja eman zitak eta gutxi gora bera badakizula, hori ez, noiz jumarrezun eta ez zaudela horren zaiz, guretzako denbora kontra dijoa, eta inoiz ez dakizu biru aste izango jan, de hecho hori pasa zitzaiten, uste astu intziala nire zita batetaz. Bida, hori nintzen batzen, astu intzian. Eta eskerra lagun badakaten ospitale lanen, moitu lula pixkat, ze ez ziaten eman, ez dakit mamografia, ez ziaten eman, eta initun denak eta horren zai, eta neon inu listan. Eta gero iritsi nitzanen, etzeon probaren emaitza, klaro. Holako gauzak, ez, etorri beharko zaurrengo egun bate, porque ez dago emaitza, eskaztu intzate, orduan atzatu zitzaiten prozesua bezala. Azkenean atzatu zitzaiten pixka. Dia momentu oso zailak eta oso gutxi zainduak ospitalan ikuspegitik. Ez dakit ez dian kostiente horrek guretzako suposatzen unaz, ez? Eta nahi diagnostikoa eman bertziaten egunean ere, pasa zitzaidan, ez zebilela internet. Edolako zerbait. Eta tipa ginekologa ezintzan sartu nire zehara. Eta hasi zan, ¿por qué no puedo entrar? Pues no te puedo decir. Eta ni, perdona. Eta azkenian etorri zala berriz, bueno, a ver, ¿qué ha llegado? Olako notizi bat, egoera horietan eman berria zu, en serio, cabrero, es que pasatuta, oso surrealista, eman ziaten egunean diagnostikoa. Ez zebilen, pues otro día tendrás que venir, no sé qué. A ver, yo no voy a esperar 3 días más, es que ya ensaiazu, Beira, netzako importantea dira abizenak. Nik egila da interneten ez nitula begiratu, zer zan, egon nintzen 3 aste interneta begiratu gabe, ez nola ez nekien zein zan diagnostikoa, esan hon, ez da begiratuko, porque, claro,
Orduan ere burua babesteko ez nun behidatu, baina ja esan zianian orduan ja atrebitu nintzen behidatza interneten. Eta ikusi nun, ja beak esan zian hormonala izateak, pronostiko beha zaukala eta hola. Orduan, bai, netzako abizenak importanteak izan zian, tumorearen abizenak. Atearitzan nahiko optimista. Nik uste, zaudenen egoera baten hola, eltzeiozula positibismoa. Ateatzen zaizu zerbait, onari behiratzeiozula txarrai baino gehiago. Superbibentzia kontua dela iritzen zaite, eta behiraturion onari, eta zan, printzipioz esan zidaten etzeola zabaldua, etzeola gangleak hartuak, eta igual izango zala operazioa eta jazta. Orduan, netzako izango notizion bat. Oso rarua, zuzaz jendeak esaten notizia dela, jende guztia zaizuz neharrez, eta zuzago, baina, dentro lokeka bezta intxarra bezala ez, eta orduan da pixka, nire nahiko optimista, baina nire ingurua ez, osea, ezakit ez, neon etxo polbo, baina ulertzea zuen, sendatzeko kantzer bat zan, kurablea edo, ez dakit nola esan ez, eta orduan, horri heltzen zea ez. Baina, gero pixka komplikatu intzitaiten bidean, baina hasiera zan, olatz merkaderrak esatu bezala behire, notiziona bezala emata jute zehala, printzipioz igual kimiotaz libratzen naiz edo, ez, zan netzako notizion bat. Bai, ze gertatu zen operatu ondoren, iteizuenen patologian, pixka pasata zegoen gangleota, eta orduan daukan mikroafekzioa edo. Eta orduan esan zidaten, pixka pasaba da, jarkimio bai, operatu berriro, eta izan zen hori etzeon aukeren artean, klaro, nik kimioarena, baina operatzean berriro eta bidena nik etziaten inoiz mai gainean jarri, ez? Orduan betxatu nuen ere kasua izan zala, ez? Kriston kagada intzuen kasuaitako bat, eta gero konturatu nahi zinurrikik jende guztia askori pasatzen zaiela, ez? Orduan oso ohikoa dala, esate izuela, kris bat edo jende askori, ez? Hoi bakarrik izango da, eta gero nola aldatzen da, ez dakit, ez gaitu prestatzen horretara, ez? Bai, gero irakurri nunean operazioaren papela hobeto, igual irakurri nuen bere gara, baina ez nuen ikusi, ez dakit, ez? Eta gero hor jartzen zuen, 1/20 probabilidadea dago, gertatu daitekela berriro operatzea, linfadenektomia matitea, eta hori. Eta esan nuen, hemen zeon, baina behak nahi hau zetzian inorrek esan, gertatzen diala olako gauzak. Eta nire kasuan oso goiatzan, eta zeon duda batean zan momentu baten gangleoak hartuta edo ez. Eta operazioan ikusi izan ez zala, titikoa zela, baina ni beti nakan duda hoide, igual egongoa hartu, beti ontzan hor duda. Eta gero, konfirmatu zan duda. Pixkatin berdezula giroa, zure planteamentua zala, igual bakarrik izango mastektomia eta jazta, gero dermente giro, ez? Azkenen, toelki tokatu zait, ez? Eta hori oso gogorra izan zanetzako asumitzia. Orduan ze eskatzen dut, hori haoz, esatea pazienteari, esatea aukera guztiak. Batzuei igual hori etzai ondo etorriko, baina beste batzuei ondo etortze zaigu. Behintzat esan, nahi ezu jakin ze aukerak gerta daitezken, eta nahi ez dunak, ez ezala, ez esan. Baina nahi duenari esaio zu, ez? Gerta daiteke hau, eta hola, bide horria pixka bat, ikuste zu, netzako kriston golpea izan zen. Bai, dudarik gabe. Bai, niretzako hori izan da beste gauza bat, prozesuan indetela hau ez duen espero, edo... Ez da ez duela espero, ezken neon gaixotasunari begira, eta batean beste elefantoi pasilloa jartzen. Ez dakit, mundu guztia dago besteari begira, ez? Zetiti da, ezkerra eskubida, zein gozu, errekonstruzioen gozu, denak lehenengo aldera bida, eta da, barkatu, minbizia hauka lehenengo, ez? Hartzen du kriston indarra besteak. Da pasada bat. Eta zu ere, klaro, sentitzen zea, erabaki horiek hartzautelak ez duen pixua, ez dela. Beste gauza bat askoz garrantzitsuagoa denean, ez? Dala, zure biziraupena eta zure osasuna, ez? Eta beste horrek hartzeu indar bat, impresionantia. Ni horrekin bai galditu naiz, oso harrituta. Enaiz gotzen ze prozesutan, nahi esan ziaterian, mastektomiana, seitun ja, mateizkizue dendetan erosi bardezun protesia, hile ordean erosi bardezun, eta beste zer ez. Bakarrikan kalera begirako, estetika edo horri begirako aholkuak mateizkizue, eta ez dizue ematen aholkurik, ez dakit ez, nutrizioari lagokionea, sexualitatea, oso importantea dela,
fisio bat behar dugun edo ez, ze bide horri izango duten, ez hortan ez dute denbora galtzen. Osea, denbora pasatzen dute konsultan, gauza horiei garrantzia ematen. Nik ez dut esaten persona batzutzak hori ez denik importantea, baina bai intzitzaidan oso impactantia ikustea hori. Osea, ikustea ze gurutzatuta dagoen ere ospitala eta osasun sistema androzentrismoaz, violentzia estetikoaz ere bai, ez? Ze barneratuta dakaun, barru-barruaino guzti hori, eta hor ere nola azaldu zen, ez? Ni bastante impresionatu zian. Bai, niri sartu ziaten fabrikako uhal batean bezala, eta venga, sentsazio eukinun neola, zakitez, fabrikako produktu bat bezala uhal baten jartzen zuela eta bidea horri inbarrezula, hola, ez? Eta nik egia esan, kontaktu asko ditut lagunak, eta lagun batzuk postu konkretu batzuetan aholkatu ziatela osasunaren ikuspegitik, arrisko asko zitula berrera ikitzeak, inurriko askoi pasa zaien bezala, ez? Ez baizu esaten horren arriskoak zein dian, igual egin iten dezula, ez? Baina nik sortez, eduki ditut inguruan jendea, kontatu intziatela ze gauza gertatzen diran bidean, adibidez berrera ikitzarekin, ez? Nire kasuan, gero pasabarritu kimio, radio eta guztiak. Eta orduan, horrek asko zailduko zian prozesua, zeren problema asko egoten dira. Eta nik esan, ostra, nik argi naukan osasun azala lehenengo eta erraztu nahi nula prozesua ez zaildu, ez? Eta, emango niola lehentasuna osasunari. Baina alboan izan dituelako persona batzuk kontatu ziatela bidera. Bestela, ez dakizu ez dizue kontatzen. Ez dizue kontatzen ze zailtasun egon daitezken. Eta nahi pasa zitzaidan, nola da, estetikako jarri ziaten, nahi zuzena jarri ziaten estetikakoakin zita bat. Eta neola hasi zeiten, nengo izugu hau, ingo izugu bestea, ordu nengo izugu hau, eta neola, puedo hablar? Eta esan nion, baina, honek kimioarekin nola enkajatzeu? Bueno, bai, saltasunak on daitezke, batzutan ez da ondo izten zauria, eta radioa nate baiate, hau nola dijoa? Bueno, bai, azalakin problemak egoten dira, eta esan nion, eta orduan, zeratik eskaintzen diazu dago hain. Osea, ez? Pixkat koko... Bai, esan nion, eta orduan, ez dut oso ondo ulertzen zeratik eskaintzen diazu erau. Eta esatit, esketu eres una persona muy kabal. Eta esan nion, ez nion esan, baina pentsatu nun, eske kabala ez izan behar, zu izan behartzea kabala, ez? Osea, ni kabala edo zu zea profesionala, ez? Osea, pentsa, ez? Haindakate barreratuta, emakumeak nahiko dula, eta ulertzen dut, jende askok nahi du, eta nik errespetatzen noski, ez, berreraiki edo zerren gauzen gainetik, baina, eske, zuk nahi ezin diazu olait. Esan barriazu, aukera guztiak ze ondorio ukiko ditun eta gero hartuko eterabakia. Ez? Modu kalitatezko informazioa baten oinarrituta, ez? Ni hortik ataritzan xok egoeran. Osea, esan hon, zer da, orduan, hasieran indiazun galdera, imaginatu, ez? Oso gurutzatuta daola sistema patriarkal, heteropatriarkala ere ospitalean eta osasun sisteman, ez? Osea, oso sartuta eta violentzia estetikoa noski ere bai. Osea, junbartza pixkat kontra bezala. Bestela erabate zaitu, esan nahi dut, hori erabakia daukazu, ni behintzat oso garbinakaren nula nahi komplikatu nire burua. Ez baina eske, total, osea, ni justo zuen kalendario edo zinun, justo biziauke aurretik. Eta nakan kalendaioa etxian, eta gero etorritzaiten diagnostikoa, eta izan zako, que guai gorputz horiek ikustea, esan nun hola gelituko zait, osea, pila lagundu zian, por supuesto. Claro, eta dela sarten egote inurri, imaginatu, kriston pila bat, eta esan zuen nik ezatzen izuen, eta aritzan superfan zuena, porque iruditzen zitzaiak egutegei pasada bat, eta erosten izuen urtero, osea, lehenengoa eta bigarrena junitzan ere ostea, lehenengoa bigarrezak inoiz izan zan. Bai, eta izan zako, ostra, ze ondo, sartu ditzan Googleen da uste denutula aurkitzen. Osea, izan zako, azkenen, herrian eskerrak suerte dukiet, herrian daudela, pertsona hauek ikusgarritasuna ematen, nahi asko lagundu zianak, klaro. Bestela ez dakizu ondo nola geldi, eske ez dakizu. Nei etziaten utzi azala, eta etziaten inuko esplikazioik, egia, eske ez da azalana, ez errez, esan ziaten, eske etziaten zasa. Nik esan ez erabakiet ez zeitea, eta orduan jazta.
Osea, eta gero egun hortan operatuta gero ikusi nu nola gelditu zen, eta nik ez dekira zalan eta zerretziaten espliko. Ez zer, ez? Eta gero, bueno, ya harás igual si quieres más adelante, eta hola hori beti komentatzei zuen, tienes oportunidad para hacer más adelante, hori beti, eta gero jute zaren konsulpia, lekon juritza detziak aldetu, baino, normalia beti zatei, ke, ibas a hacer, ibas, osea, normalian, jutera izen bakoitzan esaten diate, bai. Baina egilea gazte honetan, junaiz justo eta ez diat esaten. Bai, nik usteet inertzia badala, orokorrian emakumeek gure gorputzarekiko dakau desjabetzeari lotuta eukideuna historikoki, eta orduan ospitala jarraitzen du hori bultzatzen. Gure gorputza ez da gure, ez gaitu pertenezitu, ez dakit nola esan, ez? Historikoki, beti gure gorputzak eman ditu gizonen desioaren erantzuteko. Eta gogorra esatea baina eske, fijatzen bagea eguneroko gauza txikietan horrela da, ez? Eta konsulta nabaritu egiten duzu hori, ez? Zeren, esate duna, ikerketa daude, lesbianei ez eskaintzea rekonstrukzioa. A ber, hori nola ulertzen da? Ez dago lako atzean gizon bat zure desira, bere desira zeratzeko. Eta hori horrela da, gure gorputzak, baina baita ere, violentzia obstetrikoan, ginekologian, gure gorputzak erabiltzen dituzte gureak izango ez balira bezala. Atzean gu egongo ez bagina moduan. Objektu bat izango bagina moduan. Eta hola izan da. Historikoki gure gorputza emakumeok objektu bezala erabili izan da. Gogorra esatea, baina nik benetan hori hola sentituet aurretik, amatasuneko prozesu guztian, eta orain berriro, minbiziarekin. Eta nik uste dut gorputzaren jabetze, gero eta gehiago jabetzen hastea momentutik, eta hori erreklamatzen eta hori aldarrikatzen, prozedimentu horiek aldatzen hasiko diala eta guri emango digutela aukera gure gorputzaz erabakitzeko, orain egiten ez dutena. Zergatik ez dute egiten hori? Historikoki inertzia daukagulako, ez dugulako guk inoiz erabaki gure gorputzaren inguruan. Zuzenian ez da hitz egiten konsultan hortaz. Ez dizute esaten ezer. Esate izue, pastilla bat hartuko behar duzu, eta pastillarren ondorioi buruz ez dizue esaten ezer. Ez ez duzu galdetzen. Eta nik galdetu nula ere ez zuten jakin erantzuten. Ez dago ikerketarik, azkenen horrelatzen zer da, gure gorputzaren inguruan ez dela ikertu, ez dagoela interesik, ez da ekonomikoki interesatzen, badirudi, nola guk ez den gure gorputzaren inguruan sexualidadean ere erabakitzeko, ez? Nahikoa ahalduak ez gauden edo oraingoz historikoki ez garen egon, orduan hori ere ez da ikusgarria, ikusezin bilakatzen da konsultan bertan. Ez da hitz egiten hortan. Da super flipante hori ere. Ni juritzan oso prestatuak konsulta horretara, nire aitari bihotzeko bat eman zion 10 egun lehenago, eta nire aitari bihotzeko bat eman ondoren, eman zizkioten pila bat prozedimentu, sexualitatea nola berreskuratu. Eta ni, 10 egunetara juritzan pastilla hori eman bertziaten konsultara, eta esan hona bernei nola erantzute jaten. Ez ziaten eman inungo zeharik nire sexualitatea nola berreskuratu. Ezke izan zen, hilabete berean gizona, eta ni, emakumea, gazteagoa, esan hon ostra, zerbait esaten duen, ez da? Heavy. Eta berari nola berreskuratu, berak galdetu zuen, erantzun zioten, oso ondo, dena, karteletan esplikazioa gizonentzako. Ez dut esaten, bihotzekoa ez da gizonena, baina gizonetan gehiago ematen da, eta hor bada protokoloak gaioi sartuta. Eta gurea, pastilla bateak kondenatua gaudela urtepila baterako, eta ez digute ezer esaten. Zer dago? Hoi da, ez gara konstiente, orduan, ohitua gaude gure intimitatea zizitzaitera, ohitua gaude emakume bezala hori dena isiltzera, orduan horre ere isildu ditu dugu, eta gure artean ez dugu hitzaiten. Inurri batean, eskerrak, oain, hasi gehala, gure artean hitzaiten, badakigu bat esan dioten, besteari, horrek asko laguntzen du, ze orduan kontuatzen zea ez dela zure kasu bakarra, baizik, arazo politikoa dela, hau ez dela kasua aislatu bat, baizik, ia denoi tratatu gaituztela hola konsultan, ia denoi pastilla hoi eman digutenean, ez digutela inuko azalpenik eman. Ia denoi, euneko egun igual, ez dakit, inbarko genuke igual, inkestatxo bat, baina bai da zerbait estrukturala, dudari gabe.
Hor ikusten da ere, nik uste olako egoera batek iteuna dela jarri azaleratzen du orokorren sistema ditu utxuneak, ez? Osea, orduan, karo, daude denetatik, ez? Denetatik egongo da, nire kasuan, bai pasatu zen, nire bikoteai ere minbizia diagnostikatu ziotela, eta orduan berak naiz eta etzan tratamentu bakarrik operatu, baja bat izan zuen. Eta horri eskerrak, eduki genitun, berak arduratu zen etxeaz eta umedetaz. Eskerrak egila esan horri gaur, osea, esan nahi, ez da hola pozik diagnostiko egizulako, baina bai baldintza horrek lagundu zigula etxea antolatzen modu batean nuni babestuan egon zaintza guzti horretatik, ez? Zen ni 5 urteko umea eta 8 urteko umea ditun, txikia zian. Eta orduan berak eramantzun etxeko pixu guztia. Eta orduan nik eukinuen denbora egoteko lasai, baina, ala ere, zuri diagnostikatzen zu eta lauterritan umea jasotzen jun bazu. Zara batzen naiz diagnostikoan bikota eta bioko retxo polbo eta derrepente, Laurak, lauterrik umean bila jun behar da. Osea, ez dakit dola esan, aterrizaz, ez que no te queda otra. Baina, hori baino askoz komplexuagoa da, zaintza sistemaren utxuriak, kristorak dira. Ez badokazu babesare bat, etorkila bat zara, etorri zaronea, ez zeitezu. Osea, ez zinezu, kimioekin daudegunak, ni behintzat, ez zinula ezerrin. Baja justifikatu bat, ze bestela heliokete baja emango esateko ezkerere, bazta minbizia doka eta baja eskatzen, ez zioten emango. Eta horrek lagundu ziun, eukitzea baja, eta momentu batian ja deitu zioten, eta esan zioten, larea voltatu bertzula, eta esan zioten, eske prozesu hau minbiziakin da nire bikotea, ja, pero tu no, que tu akurrar, izan za bastante bortitza bai nola tratatu zuten gai horrekin, baina, 8 hilabete euki genuen suertea, babes hori izateko umeek, aitarena, eta ni amarekin asko egoten itzen, nauzkan ere momentua pixkan lasaioteko. Bestela ez nahi pentsatu, jendeak nola egiten duen, ze gogorra, super gogorra iruditzen zait, oso. Zeren kimioak baditu egun ona, baina egun txarrak ere bai. Eta ez dakit, iruditzen zait, hori, ni 5-8koa, euki aldituzu 2 urteko umeak, jende asko itokatzen zaio hilabeteko umeak, eta ez deu mundu guztiak babesa, zaintzarako, sare bat, ez dakagu mundu guztiak, hortaz kontziente izan gara. Ni oso sorte du sentitu nahi zentzu horretan, baina oso kontziente naiz sistemak ez dula, prekarian dagoen horrei ez diola babesten sistemak. Minbizi elkarteak badauka hor laguntzatxo batzuk, eta igual, esate izue, etxea garbitzeko, umeak zaintzeko, baina elkarte bada. Elkarte hortara zein juten da, ez da mundu guztia juten. Euki behar dezu ere gaitasuna juteko area, konfiantza, ulertzen. Elkarteak azkenean kriston lana ite dezue eta iteute, baina ez da iristen mundu guztiak gara. Sisteman barruan egon beharko luke. Ni juten aizaren konsulta hor eskaini, bestela hor beste guztia ezin da izan, ez? Niretzako umeena, klaro, gogorra da, ze umeek batzutan ez, ni dauka lagun bat adibidez, esateziala nire ama, oso lagun hona da, eta inoiz etzian kontatu bere amak pasa zuela, nik pasa deten arte ez, eta pasa nuenean esatzian, nire ama pasa zuen, eta esan, zesatezu ez nekin, eta esatzian, eske guk ere ez genuen jakin. Gorde egin zien, ez? Orduan, horrek hori ez, izan zen ama bat, pelukakin, gertatzen dela, ez, gordetzearena, ez dezula umea sustatu nahi, pelukakin loiten, pixka nahi zula pasa enteratu gabe umeak bezala, ez? Eta, karo, horrek ere, gero ondorio batzu ditu, ez? Gero, berak ere hori inoiz etzun kontatu, ulertzen, pasasun guzti hori, ez? Nire lagunak adibidez nahi dut, karo, gorde baizu ez, zuk ere gorde itezu, ez? Eta horrek daukan agobio, ezakit, ni bai sentitu nuen laun esaten, ostra, zenba gorde dezu, ez? Ze pixua eraman dezun gainean, urteetan, 20 urte igual, ez? Eta ez dezu askatu pixu hori, zuri ere etzizuelako kontatu, ezakit, ez? Orduan, nik ikusiet kontatzeak daukala efektu positiboa orokorrian, niretzako, Nik ere kontatu den nire ikaslein, eta horrek ere eukidu efektu bat nire ikasle gero tokatu dalako. Eta orduan, iruditzen zait, iriki dala aukerak elkarri laguntzeko.
Ze bestela, iten geha aukera horiek galdu iteitugu, ez? Orduan, umei begira ere bai, nik hasieratik pentsatu nuen argi eta garbi esan egin behar niela egia. Ze ni banekin ez naiz, oso persona transparentea naiz, eta banekin ezin gorula aguantatu bi urte disimulatzen, porque ez que ez naiz hola, gero da personalidadeak, Orduan, ere kasuan, hasieratik esan egin behar diet. Karo, egokitzen duzu diskursoa, baina bai. Gainera gure kasuan Aitziber ere zegoen, Aitziberrek ere izan pasatzen, orduan pixka bat denok jakin zuten, Aitziberrena, Nerea eta dena. Gogorra, klaro, zeren gero umeak bere bueltan etortzen da bere haserrea, beraien min guztia, klaro. Ateratzen dezu momentutik beraiek ere ateratuko dute. Eta gure kasuan atera du batek lehenago, prozesuan, txikiak, batzian onartzen, paineluak entzea, gauza asko, oso gogor, oso haserre, nire izakerantzekoa daka, orduan oso haserre, zeon, baina gaur egun oso ondo da. Eta besteak, etzuna atera, baina bukatu zaren prozesua eta denak oso ondo gilerian, atera zunbeak. Orduan, karo, oso gogorra da, baina eraberean nik usteet, pasa behar dutela, personak dira, eta gu bezalaxe, sufritu dutela, eta sufrimendu hori, ere, gainditu inber dela, edo landu inber dela, ez dakit nola esan, ez? Orduan, iruditzen zait, oso gogorra izan da, umeen prozesu guztia, ze esatezu, leheniko hain pasaet, toain tokatzen zait, umea zaintzea, porque umea da gaizki. Eta eske, dekustezu gaixotasuna, ez dela bukatzen, ez? Hain errex, usteitula bere ondorioak, eta hori gogorra da, oso gogorra da, baina era berean, iruditzen zait, pila bat ikasi duela, pila bat sentitu duela, eta pila bat, honetik izan dula ere, ez dakit, pila bat ikasi du guzti honekin, ez dakit. Asko zaindu diat, aukera eman diet zaintzeko nahi, zeren, txikia pasada bat, mezuak idatzezkian postitean, ama oso ondo jungo bat itiarena, eta eman itezian, eta ni hola, zer dago? Eta idaztezian, ama triste zaude, eta guztezian, beak intzun bere prozesua, eta konpartituzun, eta zaintzezian pila bat, eta titia muxuok emate zizkion titiai, eta, super polita. Eta nikoi pila deskertu nun berotasun hoi. Ez banuen kontatu, hoi dena ere, ez nion aukeraik emango behi zaintzeko ni. Oso daka honetik txarretik, baina bizitza bera bezala, ez? Ez dakit, ni pixkatola naiz hitz egiteko gauzak orduan. Igual, adibidez hila moztea, beha moztu ziaten, eta hori netzako oso erabaki hona izan zen, oso polita. Zeren izan zen, panpima bezala, benga, moztu alde zuten, beha ez zeuden, eta netzako izan zen prozesu bat, askoz babestuago moduan, izan nien pelukeria, holako gozatita, han ez hau ziten baten makinit eskez. Ni nahi eta etxean, goxo, eta lagunduta, eta pila lagundu ziaten. Umeak galdera pila bat, ite zituen, ez zuten espero, Aitziberri lingo zala. Beraiek dauke kuriosia handia, eman genien aukera handia, Aitziberren prozesua izan da talde bezala, lagun talde bezala oso interesgarria ze ume guztiak parte hartu dute denean ere, ikusi dute zenbat maite ginean, gehan, kriston balioak ikusi dituzte, nik uste izan dela elkartasunan ikuspegitik umeek ikasi dute pila bat, ulertu dute ere bizitza heriotza dena, ez? Bai, izan da, behaiek ere beldurra asko, noski, ez da erreixa. Umeak ez da heriotza hola da, eta ja, ez. Eta gainera, emate guia kontatzei gezula, eta hortik lau hilabete derrepente galdetzei zu. Eta Aitziber orduan, ez dakit nun da, esan ez da izten hola lau esplikaziokin. Gero juten geha beha da lekura, ikustea, gero iteitu gauzak Aitziberrengatik, eta orduan behek daude ikusten, zenbat maite genuen Aitziber, eta zenbat ze importantea da lagunak maitetzea, zaintzea, eta heriotza ere, hola dala, eta, klaro, beldurra noski dakatela, kriston beldurra, klaro. Deno bezala, ni ere nago beldurtuta, esan oso jebila da, galtza lagun bat, eta behik galdu dute, hola, egun batetik bestea desagertu da, eta eske hori oso zaila da. Deno ikostatzen zaigu, ez da hori barneratza umei ere, bai.
Beire bai. Baina egin ditugu parte prozesuan azkenian eriotza gordetzeak ez dauka zentzurik. Osea, ezin diogu gorde, zesako diogu ezur bat. Ba, negarri indeu, ikuste dute zepena dakaun eta hola dala. Da prestatu ditugu, amona hiltzen danerako, aitona hiltzen danerako, eta bizitza berak eramango gertatuko ian gauzetarako. Bai, hoxe gaur gauean hori pentsatzen egoen, ez? Osea, niretzako, eske, ez da izan minbizia pasadet, eske pasadet minbizia lagun batekin eta laguna hil zait. Osea, niretzako, nire prozesuan hori izan da markatu itena gehiena. Osea, minbizia pasatzea bai, baina batez ere pasatzea Aitziberrekin eta Aitziber hiltzea. Osea, hori oso gogorra izan da. Era berean oso polita, ze eduki genuen aukera, ez, elkarrekin hori bizitzeko eta elkar laguntzeko, eta baino, ostra, osea, hori enkajatzea, osea, denbora asko behar izan dut, bueno, más o menos ondo egoteko, eta oraindik ere, bai, kostatzen zait, hori onartzea, asumitzea, sentitzea, osea, bai, hori oso zaila intzitzaian. Bai, ze justo beha okertzen hasi izan, ni hobetzen hasi nintzanean. Osea, prozesuan izan zen, justo nik kimia bukatuta berak diagnostikoa, ez? Orduan, niretzako oso zaila izan zen, adibidez, beraren gana joatea beak notizitxar bat zaukala eta hori jasotzea. Osea, ez dakizula oso ondo ze esan notizitxar bat daukan personari, ez? Osea, baina badakizu jun bartzala eta egon bartzala. Osea, ezin dezula, bueno, nola, hain gogorra da, ba, ez? Ingo naiz la despistada, ez? Prozesu guztian egontzea tope, eta hemen tope, ez? Baina ze gogorra dan hoi eustea, ez? Osea, hori egia esan ez neon prestatua. Eta hori egitea oso gogorra intzitzaidan. Baina ere bai oso gogorra intzitzaidan ere, esatea, naia, hain ezin diozu Aitziberri, ez kontatu, zuri gertatzen ari zaizkizun gauza honak. Zeren ez baizkiozu kontatzen, haizea behai ere ez aukera ematen zutaz posteko. Zeren badakin nik asko postezala, ez? Baina hor erruduntasuntzea bat sortzen da, ez? Hori lozan tratatu genuen ere zean, ez? Egon ginean erretiruan, egon ginean, ez? Osea, la culpabilidad, ez? Sortzen dana, batzuei ondo eta besteei gaizki doakienean, ez? Sentitzen duzu kulpa bezala, eta zeatik, ni izan naiz ondo jundara eta ez beha, ez? Osea, oso gogorra da, oso gogorra iten da. Baina era berean esan honezke, beha ere ezin diot prozesutik kanpo utzi, orduan ere notizionak esan iten izkione, bai. Baina, bueno, baina oso gogorra, klaro. Ba, bikoteak asko lagundu dit, bueno, hau dena ni beti konpartitzen nion, eta esatzen, bueno, nola egin hori edo hori, ez? Osea, kontatzeko, osea, gauzak ez distantziatzeko, ez distantziatu beldurragatik beak ez du lan nahi entzun zure notiziona, eske hori, eta ez dakit, osea, pixkat intuiziotik eta ez dakit, beraz zaintzen egon ginean azkenian, ez? Eta ez dakit. Osea, pixkat intuiziotik esatezu, bueno, bera zaindu nahi dut, eta bera zaintzea ere bada, nire notiziak ematea, zeren ni badakit beha hortaz postu iten dela. Ez dakit, bere iztea pixkat, ez? Osea, hitzeitea beti dala ona iritze zait orokorrian, ez? Kontu handiakin, baina hitzeitea eta gauzak, bueno, ez dakit. Eta aldan arte ere. Zeren batzutan ez genuen hitzein, ez? Osea, ez genuen dena hitzez esan. Aitziber da dio. Osea, asko genuen, azken aldian hain genuen asko ukitzetik, eskua heltzetik, osea, gauza asko, ez? Oso politak, esan gabe gehiegi. Eta netzako ere, asko erakutsi eta Aitziberrek hortan, ez? Askotan emateu bete behar dala, ez? Eta ez genuen dena hola egin. Eta agur bat izan zen, nahiz eta nahi oraindik kostatzen zaiten hori agur bezala, ez? Kalifikatzea, baina ez da dena hitz egin esaten, ez? Eta Aitziberrek hortan asko erakutsi ditu, bai.
ze importante da inurri, ez? Azkenean inurri ikusten ditugu olako kasu ez beteta daude, baditugu zuek ere, denok ditugu, ez? Inguruan ondo jundianak, ez dianak ondo jun, eta gauza horietara egin behar gara, bizi behar ditugu, eta ez gaude prestatuak, ez? Batez ere gaizki joazten kasu horietarako, ez? Eta uste eta gehala pila bat ikasten denak, gertatzen nahi zaiz, hor gaudelako, ez? Eta gertatzen nahi dialako, eta pila bat ikasten nahi geha eta sentitzen, eta azten persona bezala, ez? Nire ustez guzti honekin, ez? Eta netzako oso importantea da. Eta netzako aitziberren prozesua ere inurrin kokatu egoteak, ere oso importantea izan zen. Ez dakit, inurrira ingeritun gerturapenak, bakoitza bere ritmora, ze importantea ritmoak errespetatzea, bakoitza bere lekutik, bere estilora, eta horra adibidez oso eroso sentitu nahi aitziberrekin, ez? Ez dala deno berdinin behar dela eta momentu berean, eta guazen bilo batea hau itea, ez, bakoitza bere modura, indeu, errespetatu gapila bat, eta iruditzen zait dala persona errespetatzea, ez? Bakoitza bere modua ditula, denian, ez? Erabaki guztietan, eta hori inurrik oso presente daka eta oso politia iruditzen zait, oso politia eta iruditzen zait kriston babesa dola, ez? Ondo jun eta gaizki jun gauzak, ez? Badaola hor maitasuna handia, eta nik uste eta aitziberrentzako batzo ere, ez? Porrotxon eta Pirritx eta Marimototxen omenaldian tribua ze importantea zan behantzako esaldia atera zan, eta eske eula da. Nik uste eta aitziberrek bere azken hilabetetan asko eskartu zuela tribua, inurri, baita ere gure kuadrilla, ez? Eta nik ere bai, ez? Azkenian bai bera, bai, ez dakit, sare hori, ez? Bai, super eskertua, eta badakit gaur aitziberrean gozala eben oso, ez dakit, arro, ez? Hemen gaudelako eta bai.